Datorren olerkiaren kasuan, Iparragirrek ume eder bat hartzen du abia puntutzat eta haren deskribapen paregabea egiten digu. Horrela ematen ditu lehen bi ahapaldiak. Hirugarrenean ordea, gure jakinmina piztu ondoren, ustekabeko erantzuna eman eta alde egiten du. Ea zuek antzematen duzuen nor izan daitekeen ume eder hori. Entzun arreta olerkia. Ume eder bat ikusi nuen Donostiako kalean. Hitz erditxo bat ari esan gabe, nola pasatu parean? Gorputza zuen liraina, eta oinak zebiltzan airean. Politagorik ez dut ikusi nire begien aurrean. Aingeru zuri paregabea, Euskal Herriko alaba. Usterik gabe zuan abeti nire bihotzak narama. Ikusi nahian beti ornabil, nire maitea aulana. Zoraturikan hemen aukazu, beti pentsatzen zugana. Galai gazteek galdetzen dute, aingeru hori non dago? Nire maitea nola deitzen den, ez du inortxok jakingo. Ez berak ere, eluke nahiko. Konfiantza horretan nago. Amodio duen bihotz oberik Euskal Herrian ez dago.